Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Eta batez bez, saioa osotzen daren geure gonbidatuak, eta zer esanik ez, entzuleak. Ondo etorri. Eusko ikaskuntzak eskainitako saioa dozue hau Bizkaia irratiaren sintonian, dakizuenez, hilabeteko lehenengo zapatuetan eta azken zapatuetan etorri ohi gara. Gaur, ez da gitxiago. Eta esaten izan dugu atarian gonbidatu bereziak egiten ditugula. Txomin Pellen idazle eta ikerlariak irabazi dau Eusko ikaskuntzako Manuel Lekuona saria 2009. 1983 Eusko ikaskuntzak lan osoaren onarpen moduan euskal kulturaren personalidadie emoten deutzen saria da. Eta ez esango dugu, baina ezkero jakingo dozuen ordan gure gonbidatua. Txomin Pellen jauna, egunon eta ondo etorri. Bai, zuri ere egunon. Egun ederrez esango dugu. Bai, eguna naizen talde batetik, sari horren izena gustatzen zait, Manuel Lekuona, zenta semia hobekiz, iloba hobekiz agutu dut, Juan Mari. Badakitze ginduen eta etnologian ebili dela Manuel Lekuona eta nire bai horregatik. Eta bestaletik sari hori nahi nuke nerikatu edo eskaini euskaldun eta eman dezagun idazle egin nauten jende batzuei. Esan nahi baditut abiatu nintzela euskaldun zen zeikin familian egia da, baina bestalde hasen nintzen idazten eta gipuzkera osotua ikasten, handi binaga behitia erantxoetar batekin, bizkaitar batekin behar. Honek ezari ninduen riadetan. Eta gehoztik mandezagun lan batzuk egin omen ditut, kontatzen hasi naiz eta uste dut 53 liburu idatzi ditudan nire bizitzan, 53tik badaude bat gaztelaniaz, 3 frantsesez eta beste guztiak euskaraz, baita 39 bat daudela euskaraz eginak. Balde bitan, eman dezagun literaturan uste dut baditurala 19 eta ikerketan 24. Eta masai urtekin hasi nintzen euskaraz idazten, eta orduan ongi hitz egiten eba izen, eta aurretikan ez neban bapes berro egiten euskeriaz, bakarrik ulertu bai, zuberera eta zuberuako hizkuntza hori ulertuten neban, baina beste moduz orduan amasei urtekin hasi, eta urteak eta urteekin beti euskara ikasten nabil. Eta horregatik, pazientziaren gatik eman didate saria, zertiago kalitatea baino. Bai, bizitza guztiko lanagaitik, esaten izan dozu, zeuretzako berezia dela Manuel Lekuona saria jasotea, era berean Remigio Mendiburu sortutako brontzezko eskulturea. Egia esan idazle, irakasle, beste beste zuberotar zara, euskal kulturaren alde lan asko egin dozu eta egiten dozu, Txomin, euskaltzain osoa bezara, ikerketa eta literatura lan ugari argitaratu dozuz, eta liburuak aitatzen izan dituzu 43, ezta? 43 denetara, ikerlanak eta literaturazkoak. Esate baterako Euskalpen Klubaren saria de jaso zenduan, euskal kulturaren eta adierazpen askatasunaren alde egindako lanagaitik. Bai. Eta uste dut, sari hori eran dezagun prentsan, iparaldeko prentsan eraman dudan propagandagatik, eman dezagun hori azpen askatasunaren aldeko lan biarrasko egin dudalako, bestelan uste dut halaz ere jarraituko dudala, ez dudala itziko eta jarraituko dudala. Izan dezagun halaz ere sari horretan gogatzen naiz gauza batez, aspaldikoa
eman dezagu, nire bigarren eleberria, zen komunista euskaldun baten bizitza. Eta hor, agertu zen, uste dut, lehenbiziko bigarren liburua zela politika sartzen zuena eleberrian, lehena izan zen hiltzaileak Martin Galderena, eta nik itzal gorria idatzi negan. Eta hor, idatzi negan, eta hor agertzen gauza batzuk, eta emandezago familiakoak, eta aita gorria nuen, eta horregatik idatzi nuen hori. Eta diazpena, hor askatasun agertzen da, eta borroka ebai agertzen da denbora berean, biak. Biak. Aita aipatu dozu, gurasoak aipatu gurako geunkez gugeuk, Parisera joan ziren, okerbanen bil zuzendu lan bila, ez da? Bai, gurasoak, aitak egon berzuen etxean baserian, baina batean arreba gura baino zarrago zen, eta legeari araikiz, eskondu zen, eta aita esan zioten, egun behar zuela, ez zela gehiago lekurik arentzat, eta joan egin zen, aita, eta geho amai bai, eta horren ni gehiago nintzen Parisen, zeak ami amoko dorzikoina horrekan utzi ninduen, hartu ninduen Parisen, eta geho berrogei bat urte eraman ditut, ni paristarra naiz, urtetako paristarra, baina geho etorri nintzen euskariat, ez du aspaldi, larrogeita zenbatzen bila, hogeita zazpi urte euskarian nagoela. Paris deskribatzeko ez dutzugu eskatuko, badakigu zoragarria dela. Bai. Baina, bai mesedez txomin, Jon Mirandegaz hantxe hasitako hartu emona. Bai, eman dezagun, erreman hori izan zen ona eta txar alde batetik. Ona zenta, garai batean eduki nuen euskaraz idazten, baina ez nuen bere fantasmetaik sendatua izan. Hori da txarra, ez nuen sekulan, indarra izan bazen bretoi fascista bat, eta harri baki biltzen, eta nik ezin bildu nire gana eman ezan moderatzea. Eta moderatzaile bezala frakasua izan zen nire txat. Nia bestenan gauza bate bazen, handi bine gabeikiak utzi egintuen, eta juntzen lehenik Guatemalara eta Venezuela. Eta orduan Mirandek pixkanaka euskaraz idaztea utzi eban. Eta egia da, lehenbiziko elinburuak eta eskandaloak izan zela Mirandentzat. Eskandalo eta euskal munduaren zat. Lehenbiziko modernismoaren idazlea da. Inoiz etzen aipatu euskal literaturun ez pederaztarik, ez homoseksualik, ez moskorra kondenatu gabe, eta emantzen goza asko, agertazien hola,
eta denbora berean Kristoren kontrako poema idatzi zuen, hori zen sekulan izan euskaraz, eta holako pagano poemak eta gauza asko, eta erotismo sartu zuen euskal literaturan, espaldian galdu zuena, eta oso guti praktikatu, 16. mendetik goiti horzen, 17an pixka bat 16an zerbait, eta hortik ere, ezen zentzuratua zen euskal literatura, hau zen eman dezagun klerikala, osoki klerikala, eta gauza asko etxen hausartzen esatera eta prakadunak, baina bestaldetik sotanadunak eberrein. Sotanadunak ez azpeditatzeko lako hauzetaz, behin Etxeparek egin zuen, baina eskandalu bat izan zen geroko mendetan Etxeparek idatzi zuena, zentabarek ez zuten erotismoa ipatu behar, omen. Hola, zen. Bai, eta zelan gogoratzen dozuz urtearek, zertan zenbiltzan? Ni mandezagun lehenik pixkanak baztertu eta bizala, nire zokoan nahi nintzen idazten, eta urtero berriz eta animoa eukiteko, errotzen nintzen eta Donostira, eta Donostian etortzen nintzanean, berriz euskal munduaiki loturak mitxilenaikin, eta zea Bilborat arestirekin, eta Ibaren Zamazinekin, eta girua berotzen zenta eskinen idazle asko, oso gutxi ginen eta euskal idazleak, eta elkarrekin ondo konpontzen naiz eta alderdi desberdinetakoak izan, eta politika desberdinakoak izan, denak ezkenuen elkarri kalterik egiten, eta orai besterik dago. Girua aldatu da. Bai, aldatu da giroa. Zuk zeuk zientzia ikasketak, biologia eta geologia egin zenduzan, ez da, Sorbonako Unibertsitatean? Bai, Pariseko Universitate hortan, eta goirakasle izan nintzen 22 urtez, hola, gai hori liceotan, institutuetan, eta bai, demora berian lortu nuen Parisen irikitzea euskal irakasketa, zenta euskara irakasten nuen liceo batean, Pariseko liceo aski handi batean, eta 12 urtez irakatsi dut euskara, honea etorri arte, eta hemen jakina euskara irakatsi dudala Pauen eta Baionan, batik bat Baionan. Hori da. Eta Bordeleko esperientziaz? Bordelen ez nahi sekulan, egon bakarrik tesia egin dut, Bordelen, baina zorionez, eta piskatu rutiek izan, erosi genuen etxe zar batan Santa Graciakoan, ez zegoen errepiderik, eta goaita ginen mando bidez, esaten den bezoa zuberoan, etxeraino, eta hori Baionatik urbilago zen, Bordeleti baino, eta hola bendik ginen, esker eta eskoi, eskoldu nintzen, erdaldu batekin, eta frantzes batekin, Normandiakoa, eta orduan ez genuen aurrek izan. Orduan, berak ze artista zen ez sortu zituen gauzatxien terrakotak eta marrazkiak, nik aldetik liburuak, aurren ordez. Artizabi. Bai.
Eta zelan bustartzen dira hizkuntzalaritza eta biologia Txomin? Bai, eman ezagun, hasieratik aspaldian, hiztegi bat egin nuen, biologiazko hiztegi bat, anatomiazko, medikuntzasko hiztegi bat egin nuen, latin euskara bai aspaldian, eman nien elujarekoei, eta elujarekoek zute sekulan argitaratu zakun non dagoen, berbada galdu da, ez du garantzirik, baina horretan aspaldian egin zen izan, eta gaina tesia hortaz dago, zenta nola biologiaren hiztegiak garantzia duen, zenta iztegi horrek eman ditu sekulako itzaldanak biologiatik kanpo. Eta gizonak nahi behitu metaforak sortu lehenik bere gorputza erabiltzen du, euskia edo ilazgia edo loko gozak, baina beti bere burua, eta dakurza, eta hortik sortu da, iztegi bat euskaraz, beste hizkuntzetan nahi gertatu da, baina mendiek badituzte bizkarrak eta gauzasko badutizte ahoak, baina menzegun frantzesez edo gaztelaniaz esaten aizkorra baten ahoa, baina euskaraz esaten da aizkorraren ahoa. Bai. Eta olako zeak ikusteko ze mundu zen, eta denbora berean ikusteko gorputza nola ikusten duen euskaldunak, iztegiaren bidez nola ikusten duen, eta literaturan ebili naiz ikertzen hori nola ikusten den gorputza. Etnografia eta literatura. Bai. Eta etnografia gindutan nian beti zerbait lotura badu biologia ikintzen, eta Fundazion Barandiaran arentzat egin nituen, bi saio aski handiak, bat zen eiza eta zepoak nola ipini, zeberuan nola egiten zen hori, eta inkeste ebili nintzen berri emaile askorekin, eta haik esanak bildu, euskeraz noski dena lan hori euskeraz dago, eta gau beste bat egin nuen, eta herri medikuntzaz, eta hori badakite jende batzuk ikertu dutela lon hori, eta horren bildu ditu, eta ez dute herri medikuntza asmatko, baina bedi naiz petekioekin, bedi eskerre eta eskoi, izo biltzen eta komentatzen, iruzkinak egiten, eta hola. Lehenengo bildu eta gero zabaldu. Bai, eta gero, ezagutarazteko, eta zabaltzeko gure ondaria da, eta hori da gure kultura, euskal kultura, hori ere euskal kultura da. Eta janaria bai euskal kultura da, janari ez gauza batzuk idatziz, baina liburu handirik ez, eta go, ipuiak herri literatura eta hortan ibili naiz. Eta zein da Txomin Tellenen arlorik kutxunena? Ostakit. Ez dakit, behar bada mementuan filosofia eta sinestiak eta olako gauzak eta ideiak gehiago teknikak baino, zenta tekniketan ibili nintzen etnologian asko, eta Parisen ikasi nuen, bi urte pasatzen dituen etnologia ikasten, etnomedikuntza eta ikasketa bat egin nuen Parisen, eta hortik pixkatu rundu naiz teknika horietarik, eta mementuan banabila sinestetan, munduko sinesteak eta konparatzea euskaldunekin sineste herikoiak edo paganismoak batik bat, eta konparatzeak erlijio handien kontra esanak eta elkar antzak hortan nabila. Bai, hori itauntzeko gogoa eukidot Txomin, lar itauntzea izango ez talakoan, ia orain zetan zabiltzan? Bai, aitortu behar dut ala ez. Liburu bat idazten ari naiz gaztelaniaz, que horror. Gaztelaniaz, creencias populares, lan komparatista da, lan komparatista bat egin dut, eta hortan nabila mundu guziko sinesteak, behar nuen hori euskaraz egin, azkeniaztak etxegatik gaztelaniaz egin dudan, eta horretik egin nuen balorreak, izeneko liburu bat, aski gogoko dudana, balorreak gizartian, eta euskal gizartia beste gizartekin konparatuz, eta bati bat Pireneotarrekin, zeta Pireneotarrak gara, eta bestaldetik zeaikin konparatuz beste zibilizazioekin. Bai, oso ondo. Segurutik hori ez da izango, orain esku artean dara bilzun lan bakarra.
Eskuen artean, mementuan pixkat, baditut bospasei liburu argitaragabeak, baditut bi novela argitaratzen ez dizkidatenak, eta orduan hemen lotan daude, bi novela, eta gau baditut bi ikerlan egin ditut, gau frantzesera itzuritako bi liburu baditut, euskaratik frantzesera, baina horiek ere ez di argitaratuak, baditut zei liburu lotan. Eta hori deskantzatzen diego, badagizu hil eta gero, ipurritiko lo, eta uste dut norbait ebiliko dela gero hil eta gero liburu horien argitaratzen, zenta urtea pasatzen dieta, urbiltzen da azken urtea. Bai, guk badakizu zein dan gehien maite dugun omenaldia, bizigaren artekoa. Bai. Normal da. Baina egizu, omenaldiak etotzen denean, askotan pentsatzen da, bai hori da, zahartu aize, kontuz. Ezin bestez, hainbeste lan egiteko. Seinalea da hori, Asko estimatzen da, sintonia honegaz bat egitea, eta parkatu nire ez jakintasuna, baina enekien Bizkaiera zain ondo egiten dozunek. Zertxo bat, apur bat beden. Eta apur bat zeta batzutan izbatzuk zuberruatik hartzen ditut eta konturatzen naiz Bizkaiera daudela ere. Ez dagoz beste hizkuntza horietan Gipuzkera eta ez dakit zer beste hizkuntza horiek. Euskara batu egin sartutan nago, aparte utzi dut, Gipuzkera urkotua eta bestiak, eta manex esaten dudan hizkuntza hori, nahuar, lapodiera, itxusi hori. Txomin fenean, urte askotarako. Eskerik asko zuei.